Eta beste gonbidatu bat aurkeztuko dugu. Bai, eta uste dut Fadua ezagutzen duzula lehenagotik, ezta? Bai, hori da. Ez da, baduzue zuen hartan harremana. Ondoan eseriko zaituztegu. Nordinen gurasoak Marokotik etorri ziren eta bere Euskal Herrian jaiozen azokan lanean ikusiko duzue arropak saltzen batzuetan Aretxabaletan, beste batzuetan Azpeitian, Eibarren, Elgoibarren, Arrasaten, Bergaran, herri hoietan guztietan aritzen da lanean. Gurekin da Nordin Ouafa. Arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Bueno, herri guztiak esan ditugu, ezta? Denak esan ditugu. Bestela bakarren bat aserretuko da, eta... Gero aguanta guin behar. Bai, ezta? Nordin, zuek 83an etorri zen, bueno, zure familia, 83an etorri zen Euskal Herrira. Bueno, atxe etorri zan. Atxe etorri zan 83an justu, bisau bat hartu zuen, da hori, honea lanea, ez, bere herrialdien etzun nahi zundana hartu, da honea etorri zan bizi berri baten bila, ez, da bilazun, da hori pixkanaka hasi zan bere mundu esortzen, da hori, gero 80 ja ama eta nahi arrebak ekarri zitun, da hori, gero jagu hemen jaio ginen, ni da beste bi arreba txiki. Lazkaon sortu zinen zu? Bai, Lazkaon, herri txiki bat, da hori, guztoa, antxe jaio ginen, antxe ni ez dauzke toroitzapenak, porque oso txikien hitzen, baina, bueno, kontatzei behenez, oso epoka hona izen zen. Beraz, ez dauka zentzurik euskalduna zara, galdetzeak, ez da? Hemen jaio zara? Jo, ez zeuk ikusi hori. Beti geldikoa, ez, hori gurasuna, baina galdetzei benien, argi dago, ez? Marrokiarra naiz, baina euskaldun ere sentitzen naiz bizio osotiken, da hori ez da sekulaldako. Bai, gero, bertsorik ez dizugu eskatuko, baina bertso eskolan ere ibilia zara? Bai, Azpeitin bizinitzen, da Azpeitin bakizu bertso kontu hori asko bizitzea, eta hori, ikaste genuen pixket eskolan, gero bertso eskolan apunta ginen, pare bat urtetan, da guztua. Beraz, zu ere parrandan bertxotan aritutak horietako izango zara bere garaian? Bueno, ez nun asko bere, pare atrago hartu da ia aste ginen, baina, bueno... Haiek bai garaiak, ez da? Haiek bai. Aizu, Nordin, zer da zuretzat musulmana izatea? Bazken finien musulmana izatea edozein religiotako praktikante bat bezala, ez? Azkenien religio baten praktikante izatea da, eta musulmana bai da hola pixket ikusita, hori, beti txarrea ez dizut esango, baina beti erraro bezala bai, da beste edozein religio, edozein religio bezalako pertsona daude, pertsona txarrak, pertsona onak, baina musulman bat izetie, hori, beti dago, ez dakit, raro bezala ikusita, baina ez un praktikante maz, besteik ez. Biek aipatu duzute hitz hori, ez da, praktikanteak izatearena? Bai, ezke azken finien zu religio baten atzetik ibiltzen bazea praktikatzeko da. Ez da gauza bat aboleo aukeratzezuna. Azken finien gu musulmanak dauzkeu derriortasun batzuk egunero inberdienak. Eta musulman on batek egunero inberditu gauza horiek. Adibidez, nik otoitzitet, 5 aldiz egunien. Goiz-goizetiken, gau erarte. Eta ez dit demora ikartzen, ez dit ez zer egiten, ez zait batek kostatzen, da musulman on batek hori inberdu. Bestela musulmana izetie erresa da hoz, baina gero praktika hori inberda. Fadua, zuk ere otoitz egiten duzu berak 5 aldiz, esan du egunean, zuk ere egiten duzu? Hori da, bai, 5 aldiz. Gertatzen zaidanan niri, batzutan, igual klasian, lanian edo, betelakoa, orduan zingointzateko orduz egiten dut, akumulatzen ditut. Etxean otoitz egiteko, lasai askoz. Baina, bueno, otoitzapenak oso garrantzitsuak dira. Azkenean da jainkoakin komunikazio erabat, eta ez baduzu otoitz egiten ez daukazu komunikazio baliabiderik. Oso garrantzitsua da. Azokan ibiltzen zara lanean? Azokan, bai. Herri batetik bestera? Herri batetik bestera, bai. Zer moduz, tratatzen zaituztegu azoketako jendeak? Eharki, nahi egile esan atxek dana prestutzit bizilen. Atxek lan asko inberritzen du. Inkluso batzutan gauin loitezun azokatan goizin saltzeko. Da oin dana errestasun ez da, oin ja utzi dit bide zail dana inda, eta orduan hori. Betiko klientelia atxekintzun, bere egunien, eta bueno, hola askoz ez errexo ez. Baina bai, bestela harreman oso ona dauket klientakin, danak ezagutzen abe,
eta hori, guztua. Eta nola ezagutzen zaituzte, aitarekin berba da umetatik edo joango zinen, edo aspaldianik ezagutzen zaituzte? Bai, bueno, batzuk gehiago beste batzuk gutxillo, ez ni ikasketa gutxi nitun justu DBH lau ez nun bukau, da justu hori HI laguntza erten nun, gusto hartu nun lan hori, hasieran gorra izetezan ez, porque ez zaude ohituta lan gorra da batzutan, da orduan ohitzeko kostau gite ezatzu, baina bestela gustoa. Da atxek esan deten bezala, atxek dana prestu utzi nau, orduan gustoa hartzet lan hori. 10 urte azokan, ez die errez esatekuek, baina 10 urte zoragarri enitun aldauko, edo zer gauzatik. Nordin Fadua gaur bi etorri zarete, baina Euskal Herrian musulman komunitatea handia dago, ez da, Fadua? Bai, noski. Zuek uste duzuten baino handiagoa. Bai. Eta zuen artean harremanak badituzue, eta elkar ezagutzen duzue, eta... Bai, justu zean egon ginen, aurreko baten programa baten erten ginen, da justu bilok, da beste neska askoitiar bat, da ordundik ezagutzeko da. Ederki, galdera batzuk izaten dira bidean bizitzan min egiten dutenak, desatseginak gertatzen direnak, nahi gabe egiten ditugunak askotan, baina gertatzen dira, ezta? Faduak hitz egin du Maitanerekin lehen, orain gusto baduzu Maitanerekin hitz egingo duzu horri buruz. Nola ez ba. Zoaz Maitaneren gana, primero. eta ea zer galdetzen dizun Maitanek. Kaixo, Nordin. Maitane. Shukram. Bueno, Nordin, esan dizuten bezala, zein izan da zuri egin dizuten galderarik edo komentariorik desegokian edo mingarriena? Bueno, ni akordaitzen naizenez, hori. Ez dut sekula olako komentaioik nahi indibena, baino bai, igual futbolin ibiltzen naiz, da igual futbolin de calentada o puto moro o zeoso laku, ez? Baina, bestela ez dut sekula arazoik nire kulturi o nire religioatik o del contrario, beti apoio bat eukidet, así que... Hor Fadu bai esan diogun galdera ez, moro hitzak zer esaten dizu zuri? Bai, eske, karo, moro hitzek berez ez du minikin ber, baina segun nola esatean, o segun ze arpei jartzeun tipuek, ose, orduan esan nahi asko dauzke ez, baina moro hitzek, moruena izta, zer pasatzea ba, zer ez da pasatzen. Ni bintzet minik ez dititen, porque ala sentitzen naiz, ala izango naiz, da hori ez da sekulaldako, baina segun ze eratan esatean, horrek iteu mine ez, azken finien, Eta honekin moro hitzakin ere dijon galdera bat askotan musulmana izateak terrorismoarekin, totalismoarekin, debekuarekin erlazionatzen da. Zer pentsatzen duzu kontaz? Jode, hori pentsatzen jendi, behintzet, ez dakit nola oindiken daun jendi hori pentsatzeuna, porque, claro, kultura danetan dago ez, bai pertsona honak, bai pertsona txarrak, baina musulmana izatea terrorismoarekin lotzea, hori nahi lotzagarri joiritzezat, porque gure religio berez ez digu hori erakusten. Gure religio erakuste eguna da beste estremu, Porque adibidez, hemen Euskal Herrien pasatzezan aspaldi, da ez Espainiatik erten gabe, Euskaldun danak ikuste zien ikuspuntu batekin. Bai, terrorismo horrekin ere esango. Da danak etzien izango, o danak etzeben nola pentsauko, o gauza horiekin ez. Baina guri religioek erakuste eguna da kontrako gauzie. Eta hori nabaritu dezu? Nobaita juntzeanean eta hola ez, pixkat jendea deseroso sentitzea dola ez? Azken finien ni bizi naizen herrietan danak ezagutzen abe. Eta danak ezagutze be, Nordin, jiji, jaja, da hori ez. Baina bai pasatzeana, ertetze igual iria hundileta da iria hundiletan ez tebe nabarmentzen. Bai, ez dago tratu pertsonal hori, orduan ja estereotipo horrekin. Hori da, ikuste izueia... Bai, irudi bat daukate. Beti mate izue metro terdi hori ez, da hori ez da ondo berez. Baina horrekin ikasi dugu bizitzen, da pixkanaka, oitu arte jendie. Bai, bildur horik kendu arte esango gonduken ez, bildurra diela. Telebistan aitze ituzten igual edo zer notizio olako gauzake ez digu eguri laguntzen. Batez. Beti hortiken etortzeie, baina ez erresta hoiteik. Bai, eta Nordin, begirada askok min gehiago egin dezakete hitz askok baino?
hori edozein tokitan, hori bai, edozein, hori behitu anekdota bat kontako izut, da hori bai dela egile. Egun baten neonera nahiekin, zehose hartzen, taberna baten, gaina justu hemen errenteien. Eta sartu ziren bi Andre. Da justu, hori nita nahi, hori jiji jaja, kafi hartzen, da guri ikusi, da ja harpegi aldau. Poltzu hartu, da estutu. Nita nahi ezin genuen, parrez hasi. Bai. Porque esan genuen olako, jendio indiken, hola pentsatzie, baina bueno. Baina ez dezuna hori geroz eta gutxi, baina ere ikusten diela, ez? Esan dizutena, gure herri jenez, baina herritik kanpoa asko daude hola pentsatze benak. Da behaien pentsakerire ez tezu aldako. Ez zuk, ez nik, da 10 bizitan ez tebe aldako. Baina hori behaien problemi da. Nordin, benetan plazer bat izan da zurekin hitz egitea, eskerrik asko, sukran, hemen egoteagatikan, eta jarraitu hola begiak irikitzen eta bihotzak irikitzen jendeari. Eskerrik asko, Maitane.